Ariketa hau operatutako hankarekin baino ez da egiten, kasu honetan ezkerrekoa. Etxean, euskarri egonkor bat erabili behar da, zutik egotea ahalbidetzen duena. Lehenengo ariketa, operatutako hanka flexionatzean datza. Bigarren ariketak, operatutako hanka banantzen du. Hirugarren ariketa, hanka aurrera eta atzera kulunkatzean datza. Eusteko oin punta eta orpoa gainditu gabe. Kulunkadaren amaieran orpoa jaisteko keinua egin behar da.